den batean, bizitza zeharkatzen dugunok, hildakoen artetik jaiki eta esango bagenu, Jaun Andreak honetaraino zuen zikinkeria, iristen zaigu leporaino. Mundua ondatzen duten gaitza konpon daitezkela, ez du zertan kimera madarikatua izan. Askatuta gaituzue Jauntxo Andrera, honaino iritsi gara. Heroi gainekorik gabeko jendea, aurpegirik gabeko txenak, zuen lapurra eta zuen ausardi berezi horretaz, gutaz barrez lertzerakoan. Zuek zarete zakarrak, lantzak tiranoak, zuek gutxian goian, hemen behan askoz gehiago, gara gu zeuen gaitzakoa.